uste dut dena egiteko denbora emango digula, 2 orduko iraupena izango duelako eta tartea egongo delako denerako, baina esandako ordu erdi egongo da zuen galdera guztiak erantzun ahal izateko, beraz, saiatuko gara dena egiten. Atzean, pantailan ikusiko dituzue datu batzuk. Datu horiek balio dute, gaia testu inguruan kokatzeko, eta horrek ez du esan nahi, mahai inguru honetan aipatzen dugun guztia iruditan azalduko denik, ez da horrekin lotuta doanik ere, besterik gabe informazio izan dezazuen agertuko dira datu batzuk pantaila horretan. Eta bestalde, gogorarazten nahi dizuegu burujabetzen eguna larun batean izango dela eta udarien plazan. Besterik ez, hasi egingo gara. Erabilerenak bat datoz, energia eolikoak behar direla, baina horiek zuen ustez nola ezarri beharko lirateke, nola egin beharko litzateke prozesu. Hala egin nahi baduzu? Bale, entzuten da? Bai. Nire ustez, ni gure eragilearen bat dator, nola ez, aldaketa klimatikoak suposatzen duen arriskuaren aurrean, bestelako matriz energetikoak behar dela, eta eolikoak rekurso gona direla horretarako. Hala ere, iruditzen zait, interpretazio markoa konkretua da, gaur egungoa. Gaur egun ez dugu aldetu behar eolikoak nola jarri behar ditugun, baizik eta eolikoak jartzen horrekin zer bilatzen den, zertarako jarri behar diren eolikoak. Datu duten gehiagin ez duen sartu, baina nola izateko eolikoen bitartez elektrizitatea produzitzen da. Elektrizitatea ez da energia berriztagarrien bitartez bakarrik produzitzen, gaur egun munduko elektrizitate kopuraren energia fosilaren bitartez produzitzen da. Baina, energia fosila erabiltzen da, elektrizitatetik haratago sistema eta dinamiketako ere bai, adibidez garraiorako, adibidez berotze sistemetarako edo adibidez industriarako. Esaten dugu, esaten dugu, urgentziazkoa da o beharrezkoa da eolikoa jartzea. Eolikoa jartzea beharrezkoa da, nik ulertzen dut, aldaketa klimatikoari aurre egiteko. Nire ustez aldaketa klimatikoari aurre egiteko beharrezkoa dena da plan estrategiko bat. Nire ustetan gaur egun ez dagoena. Ikusten dugu, mundu mailan nola urtez urte CO2 isurie errekorrak gainditzen ari garela, COVID garaiko urtearen excepzioarekin. Eta ikusten dugu, nola urtez urte baita ere, eoliko implementazio horretan handiagoa dagoela. Bien artean korrelazioa dagoenik, edo pentsat korrelazio determinante bat dagoenik, ez da korrelazioa dagoen, determinante denik ezin da esan. Zergatik iruditzen zaigu, aldaketa klimatiko ez egiterakoan, zergatik pentsatzen dugu eolikoa. Zergatik ez dugu pentsatzen adibidez, CO2 subidero diren entorn naturala babestearen inguruan. Zergatik ez dugu pentsatzen desmilitarizazioaren inguruan, industria militarak isuritzen duen CO2 kantitate ikaragarria da. Ez dugu hortaz pentsatzen, ez dago lago plan estrategiko oso bat aldaketa klimatiko hori aurre egingo dira. Orduan, hori aurrela izan da estrategiak gabe, korporazio handiek eta kapitalismoaren agente handiek dinamizatuko prozesu honetan plantatzen ari diren eolikoek balio dute krisi klimatiko hori egiteko? Ez da ikusten, balio dute beste zerbaitetarako? Nire ustez bai. Nire ustez balio dute Europak, unitate politikoa hartuko dudana, Euskal Herria edo Europa unitate politiko bezala funtzionatzen du horrela kontabilizatzen da, batasun programatikoa duela. Europak dago krisi energetiko betean, erregai fosiliko dependentzia Europarentzat periferia globalarekiko dependentzia da. Europa ematen ari den teknologia eraldaketa edo bere industrializazioak elektrizitate behar handia du. Eta Europa ematen ari den rearmea edo gerrarako preparatze horrek ere energia bigarri, kostu bigarri handia du. Orduan, Europaren plan estrategikoaren baliagarria izan daiteke eolikoa jartzea, agian bai.
guretzat, krisi klimatiko hori egiteko, mundu ekologian pentsatzen dugunontzat, eolikoak modu bakanen hartuta soluzioa dira, orain gozez. Horrela, gero eskontuko dugu gehiago. Kontestua da, larrialdi klimatiko kontestua. Badakigu, zientziak horrela esan du, eragin fosila direla lurra bizituen beroketaren kausa nagusia, ekologoi batean. Esan du baita ere, lurra beroketa bat gradutik edo 2 gradutik haratago badoa horren ondorio katastrofikoak izango direlako zenberan aldientzako. Eta hogei urte ditugula, eragin fosilekiko dagoen menpekotasuna albo batera utziko. Hori zientziak esan du, eta zintu hortan hortan badagoela adostasun bat, ez? Daude negazionistak ere bai, baina ez da baina parte garen arte, uste dut horren aurrean badagoela adostasun bat. Uste arazoen soluzioa ditu bi vektore nagusi. Bata da, oraino ekarri gaitu garapen eredua zalantzan jarri bat dugu, azken batean, azmuitean oinarritutako garapen eredu bat ekarri gaitulako egun bizitugun krisi ekologikora, eta ezin dugu etengabe hasten jarraitu infinitua den planeta batean, eta beraz, horri ongizatea bermatzeko beste garapen eredu bat bilatzen ez dugu bitartean zaila izango da larrialdi klimatikoari erabateko erantzun bat ematea. Baina horrekin batera, hori ezinbesteko osagaia bezala, matriz energetiko eraldatzea ere ezinbesteko osagaia da. Erregai fosilak ordezkatu behar dira energia berriztagarrienak. Bestela ez dago ez eraldaketa ekosozioarik, ez transizio ekologikoa. Eolikoetara ekarrita edo argindarra sortzen duten teknologietara etorrita. Gaur egun guk konsumitzen dugun energiaren ehuneko 25 da elektrikoa, eta gainontzeko 75 ez da elektrikoa, eta zuzenean nagusiki ematen da erregai fosilen bitartez, eta garraio da horren adibide esanguratsu bat. Matrize fosil hori ordezkatu nahi baldin bada, egun ditugula eta bizi baldintzetan okertze esanguratsu bat eman gabe, modu bakarra da, elektrikoak ez diren konsumo horietako asko elektrifikatzea, eta elektrizidade hori berriztagarria izatea. Sistema elektrikoa diseinatua dagoen bezala, gauza bada mundu mailan zer gertatzen da, egia mundu mailan emisioak ez dutela goiago, ez dute goiago, daudelako herrialde batzuk, azute fase oso kontitzen daudela, Txina da hori da nagusia. Sistema elektrikoa diseinatua dagoen bezala, sistema elektrikoa sartzen den megabatio berriztagarri bakoitzak automatikoki ordezkatzen du megabatio fosil bat. Zergatik, lehen ez direlako iturri berriztagarriak. Megabatio elektrikoan orduro kasatu behar da sorkuntza eta konsumoa. Eta lehenengo sartzen diren teknologiak dira berriztagarriak. Berriztagarriekin ez bada momentu hortako konsumora iristen, sartzen dira gainontzeko teknologiak. Hori uste dago, garrantzitsua dela azpimarratzea. Berriztagarriak, sistema elektrikoan zertatzen diren berriztagarriak automatikoki ordezkatzen dute energia iturri fosilak. Orduan, nire ikuspegitik ezinbestekoa da, berriztagarriak desplegatzea eskala guztietara. Eskala txikiarekin bakarrik, zoritzarrez, ezin dezakegu gure herritarrentzako bizi baldintza duin batzuk bermatu. Hori, hainbat ikerketa daude, esaten dutetan, energia iturri berriztagarri eskala txikoekin, bato konsuman jarritutako egitaba, erdigoa itezkela, gaur egungo energia konsumanen, erdokan mara, magosta, gehien eskota, estaltzetan. Gaindik egitzen zaigu, eroko 95 bat, nik ez du defenditzen gaur egungo energia konsumanen egunean estaldu behar da, energia kontsumaren murrizketa esanguratsu bat eman behar da, baina konsumo murrizketa esanguratsu hori eman da ere, eskala txikiko energia berriztagarriak aldaketa gehi aprobetxatuta ere, daukagun zulo oso handia da. Horri, zulo hori estaltzeko, ez dago beste aukera gehi gaur gaurkoz, eolikoa eta fotovoltaiko beste eskala batikoak aplikatzea baina. Orduan, ni naiz, energia berriztagarriak behar ditugula defendatzen duela, baina ez edozein moduta. Eta nire ustez, hiru baldintza oinarrizko bete behar dira. Lehena da, energia berriztagarrien desplegoak behar du lidergo publiko bat.
ezin daiteke despliegue hori multinazionalen etxutatik etor. Behar da, lidergo publiko bat, bermatzeko azpiegitura horrek egongo direla interes orokorraren zerbitzu. Bigarren osagai nagusia da, behar da lurralde plangintza bat. Lurralde antolatu behar da, despliegue hori izan daiten ordenatua eta orekatua. Eta hori ere ez daukago. Hemen PTSA baina da tramitatzen, PTSA bere horretan ez da nahikoa lurraldea behar da bezala ordenatzeko. Asko detaile gehiagotara jo behar da. PTSA da pintzel lodiz lurraldea antolatzea, baina hau pintzel bilarekin antolatu behar da. Lurraldea bete behar dituen besteetako funtzioekin, modu horekatu baten mandaren energia berriztagarrien despliegean ari naiz, biodibertsitatean zaintzen, ari naiz edikarien ekoizpenaz, ari naiz horridura bermatzeko ura hartuneak behar da bezala kudeatzea eta bigarren baldintza eta hirugarren baldintza da hau ezin daiteke tokiko komunitateen bizkargai egin. Energia berriztagarrien despliegean parte izan behar dira tokiko komunitateak ere eta hori bermatzeko tresna ezberdina jarri behar dira aurrezkoa. Puntu asko aipatu ditu Aritzek, eta artean proiektu berriztagarri txikien kontua. Zukalai, nola ikusten dutu konturik? Vale, aurretik nahiko nuke puntualizazio bat egin. Bueno, betiko eztabaida da, baina, karo, esaten dugu, badagoela CO2 isurien dinamika orokorrak ez duela goia jo, Txina dagoelako asko isuritzen duena, CO2 asko isuritzen duena. Hemen gaudentatik nork du Txinan ekoiztutago mugikor bat, edo ordenagailu bat, edo Txinan ekoiztutago gailu teknologiko bat. Vale, Txinan ekoiztuta ere, guk erabiltzen ditugu, gu gara orokorrean, periferian edo, gaur Txina zena periferia zela kontutan hartu, baina zonalde industrialetan ekoizten denaren kontsumo gizartea gurak dira. Ez dut esaten guk ez dugu erabiltzen Txinan nola ekoizten den, hori egia da, baina askotan balio du Europaren papela zilegiztatzeko edo Europaren papelari, Europak gaur jorratzen den papelari margen legitimo bat emateko Txinak bukatzen. Txinak produzitzen du Europarentzat 100%an trade emissions kontutan hartu ezkero bintzat. Per capita emisioa kontuan hartu ezkero, Txina dago munduan 25 garrena. Hau da, Txinak produzioa bakarrik duten hartuta, pertsonako askoz gutxiago emititzen da, CO2 kantitatea, Europan. Orduan, balantzan jarri behar dira aldagai ezberdinak. Ez da nahikoa Txinari kulpa transferitzea eta gu ondo gaudela pentsatzea, gu kontsumitzen baditugu munduan produzitzen denaren oso handi bat. Vale, nik Txina izteo kulpa gota, kulpa hitza erabili gabe geratzen diren arrazko horietako direlako, eta Txina izki dago. Eriko, uste baina jokolako ditu bat, ez? Azotan erabiltzen da ere argudio hori, ez? Gure emizioa murriztu ditugu, eta ari gara murrizten, hori egia da, Europa, ez? Baina hori da, gure produkzioa, garatu dalako neurri batean Txina, ez? Hori, globalizazio prozesuaren barruan, zen produkzio jakin batzuk deslokalizazio prozesuak, baina egia da baita ere, Europaren balantzan konbertzioa begiratzen bada, Europaren balantzan konbertzioa neurtzen du importazio eta esportazioen arteko breka, zenbat importatu zuen eta zenbat esportatu zuen. Europaren balantzan konbertzioa positiboa izan da, gehiago importatu du orokorrean Txinarekiko, duko bainatzeko herrialdekiko, gehiago importatu du, gehiago esportatu du, importatu duena baino. Termino monetario eta ikusi beharko zen termino energetikoetan, ez? Eta Europaren termino energetiko eta datuak esaten du, balantze energetikoa per capita, bat betona gehiagokoa dela. Hau da, bere gain kontabilizatzen den emisioena baino, bat betona gehiago konsumitzen duela berez. Esportazio eta importazio datuak kontutan hartu ezkero. Eta Txinak 0,8 gutxiago. Orduan, hor ere, datu horien arabera ere, Txinaren azpitik gainetik egotitzatzen Europa. Lehena estatu batuak, bigarren Australia, hirugarren Europa. Zentzua du. Gero, esan duena, ni ados nago, ados egon naiteke, behar dela energia berriztagarri, baldin eta kriterio hau kontzat hartzen baditu gaude, baldin eta existitzen baldin bada
Cambio klimatikoari aurre egiteko kontingentzia plan osatu bat, plan estrategiko bat, gaur egun ez dagoena. De hecho, gaur egun helburu horrekin nire ustez ez dira egiten plan estrategikoak. Jendearen bideritzapean joan beharko lukeela prozesua, korporazioan nire dutela prozesuaren bideritza hartu behar. Gero sartu publiko eta pribatu dikotomio horretan, gaur egun, berriztagarrien jabatzen dugu, pribatua. Orduan, termino konkretuta egiten dugunan baita egin behar dugu gure aldaketa posibilitate ez. Eta horrek batzen du, zer iruditzen askotan kuestioa botere politikoari izaten dela, askotan alboratzen dut, gero ikutuko dugu hori bat. Hori, era txikiarena. Ni ados nago, txikiarekin bakarrik ezin dela aurrera egin. Ni ados nago, txikitik hasi eta bizitzaren kondizio guztiak bermatzeko ahalmen energetikoak behar dugula, beti ere ahalmen energetiko hori sortzeak muga biofisikoekin talka egiten ez baldin badu. Horrekin ados nago. Hala ere, ez dakit, esan duzu nuka marramozteko potenzialitatea hori dutela proiektu txikak hilatu ez ditut kontrolatzen, baina baita ere ulertzen dut egongo dela investigazioaren bitartez edo estudio kapazitatean handibaz, gaur egun ez da proiektu txikien optimizazioa gehiegi sakondu. Nik otzaitu bizi naiz, zen komunitate energetiko kide naiz, onbidez debagoienan egiten dula. Eta debagoienan badaukagu lankidetza espansio bat, erakunde publiko eta kooperatiboen artean debagoienan egiten dula. Eta hor, eztabaida honi, eztabaida gazina dago eskuaren guztietan, eta eneko kontua bakarrik. Datuekin argi bizka bat emateko, egin egiten dira ariketa bat, duen debagoienako konsumo energetikoa. Eta sektorika, identifikatzen dugu, dagoen konsumo bat esamateko da sektorika, nagusiki dago industria eta garraioan, gehien bat, edo eraiki dutatuko konsumoa dugarrena, txikiagoa, besterik alderatuta. Neurtu dugu baita ere, debagoienako teiatu guztiek, gainera fiz erramitak erabilita, teiatu guztiak aprobetxatuta, gure antropizatuetan energia koizteko dagoen potentzial guztia aprobetxatuta noraino egitea gaitezkeen, energia sorkuntzan. Eta egin dugu prospektiba eriketa bat. Eta, hau da, eske ezberdinak, ez? Eta, bueno, suposatuta, erdira murriztuko dugula energia konsumoa. Erdira murriztuko energia konsumoa, pausazko datu bat, erdira murriztuta. Aprobetxatuko ditugula aldanik eta gehien, potentzial teoriko guztiak, hori, kalkulu teorikoa, teatu guztiak ez dira plaka jarriko, edo osatuko gara, honek txikia zehara sotokat, ez? Baina hori dara jarriko baliz bakez betetan da, bidagoienako paso, ematen dute biomasa guztia aprobetxatuko baliz, oraindik, ez, eroko berrota marra murriztuko, ez energia eundeko ekoizteko, erdia ekoizteko, erdia beharko lirateke agamoz da izango. Agamoz. Hori da probat eskala, hau da realitatea, ordina, ni guztatuko litxaiak beste modu bateko ezatea, realitatea, ez horitzarrez, horrelakoa da, ez, haukagun realitatea. Orduan, ez da zentzazioa bakarrik, ez txikiek ez dute motzen, ez horitzarrez. Hori guztatuko litxaiak akomiada energetikoekin eta nikoa izatea, horitzarrez, Gero, geruko esango txikiak ez direk sustatu, gehiago daiteke, baina autokonsumoa, are bat emaia egon zen neguziaren impuesto famatu hori, Rajoy zuela, baina gobernu aldaketa egon zenean, impuesto libertamela ikizen eta autokonsumoari eman zen gultzara esan dudatzuka, ez eta tirulo gontzea oso potentziak egon dira autokonsumoa sustatzeko. Europa funtzietan dira, hiru desente dira autokonsumoa sustatzen, komunitate energetikoa ari dira sustatzen, edo kritikatu daiteke edu bat, edo besteak, ikustako foral dutia ari da, tek horiek sustatzen, Jaurlaritza ari da kiola sustatzen, Goiner ari da zelako komunitate energetikoa sustatzen, badago horiek sustatzeko ikustu dut voluntario bat, Hemen arazoa zein da. Eskala txikian, beharrera herriaren implikazioa. Zaten komunitate energetikoa montatu dugu, eta herritar batzuk parte hartzen dute, eta bestako ez. Zaitik ez dute parte hartzen, ez dutako nahi, edo ez dakit zeintzuten arrazoia, baina jente batek, ez dut parte hartzen, horrego kimenetan. Eta txikiak aprobetxatzen esan nahi du, aprobetxagarren teatu guztietan plaka jarri bat dira. Hori jarri bat du, eraikin horren jaber, izan partikular bat, izan enpresa bat, izan dena dagoenko,
eta esparruko sistema ezitzaik behar du jartzea plakak, ez? Inzentibo bitartez, saiatzen dira, hori sustatzen, baina horrek bere duak ditu, ez? Komunitate energetikoen kasuan, ez dut behar ditu komunitate energetikoan parte hartzea, parte dira, ez? Eskalatzeko energiaren desplegiak ere baditu bere erronkak, ez? Gure bagoiena, hartu behar dugun gauza bat, adibidez, nola egiten dugu, teilatuen potentzial hori ahal eta gehien izateko. Eta ez da inerreza, badera horren erantzuna. Zer egin behar da, benetan teilatu horien ahalik eta gehienkoa, plakez bete daitezen. Ez da evidentea. Herritarrek aipatu dituzu, herritarren parte hartze prozesuak sustatu beharko lirateke, nola egin diteke hori? Lehen gotaren hori, behartzaren kontua. Niri iruditzen zait horrelako proiektu izan behar luketela unibertsalak, hau da, ez luketela behar errezko kondizio izango ditu inbertsio bat adibidez, eta hori faktore subientea eta deskomunidade energetiko batzuetan, baratasuna, inbertsio bat beharrezula, etxe bat egizatea, propietateak beharrezula parte hartzeko eta bat. Eta beste aldeatik behar, bai. Ezin da behartu komunitate, proiektu txikietan jendeari plaka solarra jartzera, baina behartu daiteke espropiazioaren bitartez makroproiektuetan jendeari bere inguruan eolikoa jartzera. Hor dago dikotomia bat, oso faltsua dena, eta gure gizarte oso erreala dena, eta gure gizartearen botere relazioak kontutan adierazten dituena. Ezin da behartu, edo behartu daiteke. Behartu daiteke interes generaleko baldin bada, zer da interes generaleko. Proiektu dira, baina ez dira guzti plaka, gune energetiko eta eguzki plaka txikiak. Hor, hauzi politikoa da. Hauzi politikoa da, gaur egun ez dena, gaur egun indarko relazioan ez dena bain notablea, inkluso jarri duzun adibidearekin, alkable bilakatzen den. Pasatu da, baina jarrego komunitate bat edo herritar individual bat behartuko duzu beretzean plaka jartzen? Obviamente, ez dut duena behartzearen akto hori ezin dela inoiz egin. Ez hor, eta ez da hori kasuan ere. Ni behar gure eskualdean, helduko dela prozesua, zenetan baserritar askori behartuko diotela bere gaien lurrak eolikoak egiteko peditzea. Horrean hori nahi kritika. Ez da puntitzu bat, hemen ardurak ardura maila ezberdinak daude. Gaur egun bizi duen egoera. Ardurarik handiena ez dago herritarrekan, baina hemen maila guztiak hartu dute bakoitza bere ardura, transizioetan. Eta herritarrok ere bai. Gure ardurateko konsumo batzuk egiten ditugu, fosilekin egiten ditugu. Eta ni hor, banaiz, azita herritarrekan handik hartu behar dugu gure konsumoa deskarbonizatzeko ardura. Eta horrek eskatzen du, diru bat horretara bideratu behar dugula. Askotan, orokorrean gure gizartean, gizarte aurreratu gara, gizarte aberatzua gara, gobien artean, eta badute desberdintasuna gure artean, eta egoera txarrean biziren personak egin bai. Baina gure gizartearen gehiengo batek badauko gaitasuna bere teilatuetan plaka jartzeko. Jarri beharko dituzte. Bere diruna esati bat, erabili beharko luke horretarako. Norbanakoaren ardura ere badalako, deskarbonizazioetan bakoitzari dagokien ekarpen egiten. Kendu gabe, ardura, ez dira batinak, herritarrak, eta hortik horagoko eskalean. Baina, nire ikuspegitik honek ez dauka soluzio hori, ardura maila edo eskala ezberdinak bakoitzak bere energia kontsumoen ardura hartzen ez badu. Hasi herritarrak, hasi herriak, eskualdeak, herrialdeak, euskal herriak, hartu behar du gure energia kontsumoen ardura eta hori soluzio bat bilatu. Zuen ustez, eolikoak non bai, non ez erabakitzerako orduan, ze baldintza eta ezaugarri hartu beharko lirateke kontuan? Hori galdera hau dago lotuta zuzenean lurralde antolaketan. Eta lurralde antolaketan guaz berandu eta gaizki. PTS jamatua egon barko litzari da aspaldi, ez dago eginta, orain arte EAeko gobernuak izan duelako gazaren aldeko apustu garbi bat. Eta berriztagarriak ziren zerbait egin, baina aksesori. Nengo apustu energetikoa izan da, gaztaren aldekoa. Beraz, ez da prestatu
sektorren hau modu ordenatu baten abordatu da izateko. PTS-ak ez da nahikoa, lurralde antolatzeko. Gainera, egin dena bezala, nire kritikoa naiz, PTS-ak nola lentuten ez. PTS-ak egiten duena da, hau egia zona preferentea, eta kriterio nagusia zona preferentea aukeratzeko izan da, hor dagoela izea edo guztia, izea edo guztia dago, hor rekurso berriztagarria, hor dira zona preferenteak. Eta ez du ikutzen, gaur egun, babes mailaren badaukan eremu bat, parke naturalak, edo natura bibila zareko guneak, eta baina da, mantxa potolo bat. Mantxa potolo horren barruak, zainari sortzan dio, jokatu da dago, PTS-ak lehentasunezko esatu zen eremu batean, mantxa potolo horren barruan, lurralde mota ezberdinak daude. Daude gune batzuk agian, aukera izan daitezkean, ez batzuk ez. Hor, dara sartzen da, mantxa barri. Pero, nun ezin daiteken jarri, zehazten ditu eremu babestua bakarrik. Gero izten du, lurraldearen gehiengoa, ordenatu gabe, zona preferenteetan, erraztasun gehiago dago proiektuak aurrera eramateko, trafikazioak errazagoak dira, baina esklusioko zonetan ezin daiteke egin, baina gainontzeko guztiak egin daiteke berez. Prozedura da konplexuagoa, baina egin daiteke, eta gaur egun tramitazioan dauden proiektu asko daude zona horretan. Zona hori ezin daiteke itzik horrela, hain lurralde zati handi bat horrela libre. Hori, horreia izan du lehen, hau da, itzel lodiarekin egindako lehenengo hori fintu egin da. Lurralde antolaketaren esparruan daude maila ezberdin, daude lurralde antolatzeko jarraibideak direla goren mailako arauak, gero datoz lurralde plan sektorialak, erautikoaren berriztagarri da bat, eta gero daude lurralde plan partzialak sartzen dira antolatzera eskualde eskala, Araban gobien zabalagoa da. Araban, Gipuzkoan eta Bizkaian egitako izitzen dute eskualde naturalekin, Araban ereduak eskola zabalagoa dira. Eredu funtzionala ditzen direnak. Ez da, dator, herrietako herri antolamendu planikoa. Ikusten dut, PTP-etan sakondu behar dela gehiago, eta hor, mantza zuri guzti horretan, egin behar dela, azterketa bat lurraldearen jakiteko biodibertsitatea nun daukago. Zerbetako narazotako bada, ez dakigula zintuz diren biodibertsitatean aberatzen diren lurraldeak. Ditugu parke natural batzuk, baina hortan agintua diren esaten dute, ez dela zertan hor egon behar biodibertsitaterik handia. Gona daitezke beste eremu batzuk, biodibertsitatea handia batera. Ez dakigu, ez delako neuztu. Eremu funtzionalen esan horretan, eguntu bako litzake nun dagoen biodibertsitatea. Zintuz diren, lurrik emankorrenak eta babestu behar diren elikaien ekoizpenerako. Nun dauden urra hartuneak, urrez hornitzen gaituzten hartunek eta babestu behar diren horrek hartun horiek zain bat izateko. Eta horren barruan, babestu beharrekoa babestu, eta aztertu bai zeintzu diren kokapenik egokienak azpirituen berriztagarri jarri izateko. Horrelako mailea, zehaztasun horretako lurralde antolaketa bat behar dugu ez daukaguna. Ari gara, multinazionala datoz, eta markatzen duzte proiektuak oso inetan. Eta ari da sortzen, normala da bezala, alarma eta inpasio zentazio bat, zerrela da, zerrela tramitazioan. Dakan proiektu, inolako ordenik gabe, eurek erabakitzen dute, nun plantatzen duten proiektu bat, eta hori ezin daiteke horrela egin. Eurek ezin dezakete erabaki nun jartzen den proiektua. Hori izan behar da, lurraldea antolatuta planifikatzeko prozesu baten ondorio modu kolektiboan erabakitzea zeintzu den espaziorik egokienak azteriko dela biztagara jartzeko. Eta hori ez da dio horrelatik. Era bat adoz, esan duzunarekin. Nik uste dut, adoz nago, esan duzu gaur egun plan territoriali gabe, PTS-eri gabe, daudela, egundaka proiektu tramitazioan ingo zentzurik gabe esperuten jartzen. Hori ja arrazonikoa proiektu hori paralizatzeko. Beste alde esan duzu, PTS-ak ez duela brotxalo izegindako horrelako territorioaren markazioa dela, ez duela kontutan hartzen berez territorioaren dituen berezitasun ekologikoak ez duela kontutan hartzen. Hori nahikoa da PTS-a berriro ere egitea eskatzeko, PTS gobea egiteko eskatzeko. Zegero behar dizu bai, lurralde plan sektorialak eta daude, baina ja du argumento administratibo bat multinazional horrek esaten duzu, PTS-an dago hemen. Joateko, orduan, PTS-a ondo egitea importantea da. Bueno, PTS-a ondo egitea importantea da, baldin eta nola, zeteris paribus ekonomian. Beste agabe guztiak kontutan hartu gabe,
Hau da, nik ez dut gaur egun trantsizio energetikoa ditzen den honek ez diola kambio klimatikoaren erronkari ditzen orduan bakizu, nik guzti honetan ez du sinesten. Baina, baldin momentu batean zeinetan, efektiboki, kambio klimatiko ere berretu eolikoa jarri behar diren, beste milaka lanildore badaudelako konsuma murrizteko lanildo bat, badaudelako desmilitarizazioaren lanildo bat, badaudelako parke naturalak konserbatzeko eta berregituratzeko lanildo bat, guztia dagoelako plan integral osoa dagoelako orduan, egin beharko litzateke asko hobeto. Eta plana behar da, bai, plana kontsentsua behar du, behintzat kontsentsura gerturatzeko saiakera bat egin behar du. Eta PTS egiterakoan saldu zen nola egiteko herritarren ahotsen entzungo zenaren ideia, 4.000 delegazetik gora egin diren PTS-ean, ere 180 bakarrik erantzun dira. Oker ez banago, 180 bakarrik. Eta gehienak izan dira formaren ingurukoak eta ez edukiaren ingurukoak. Erantzun dira. Hau da, hau da ikaragarria, penuntzatzeko modukoa da. Behin, baina horietan aipatu duzu euren arte, bultzatzaile nagusiak enpresa handiak direla, baina iruditzen zaizue badagoela modurik sektore publiko, kooperatibo eta herritarrek halako egitasmoak bultzatzeko? Ez dira gara izango litzateke, baina zoritxarrez, gaur gaurkoz, olako eskalautako proiektua sustatzeko aitasun tekniko, prozedura administrativa komplejoa da, aitasun tekniko oso intentsiboa dira kapitalera, diru asko behar da, olako parte bat egiteko. Gaur gaurkoz, sektore, ekonomia sozialeko sektore edo horrez dago aitasun horrelako azpiegiturak egarriz. Horreitek komunitate energetikoak montatzeko, baina horrelako azpiegiturak egiteko. Parte publikoak edukigarko duke, gaur egun ez daukan rol bat, nik uste dut EBE, dala Jaurlaritzako energia erakundeak bera lideratu beharko dukela energia desplegea eta azpiegitura hauen jarraitzaren zati esangulatxo bat izan beharko litzakela publikoa. Baina, zoritzarrez, enpresa sustatzaileak ere behar dira. Aipatu dudan arrazoengatik, ez dago gaitasunik horrelako azpiegitura hartzeko. Justu borrokatu behar dena da, esan dudan guztia aparte, burukatu behar da azpiegituraren jabetzen. Saiatu behar da, gaur egun, bakeko erregai fosilen jabetzaren non kontrolatzen duen, multinazionala kontrolatzen dute dela, eta borrokatu behar dena da, transizionen bukaera, ahalik eta azpiegitura berri horien behar ditu, azpiegitura guztien ahalik eta portzentaik hautien edo erakunde publikoen eskutan, edo herritarren edo eragile komunitarien eskutan. Hori dela garaiko borroka politiko nagusia. Ez horren beste azpiegitura guztia horren aurka egotearena, ez du esan nahi erosein gauza hartu bat denik, erpatu dut ikze baldintza jartzen ditudan, baina hori gara edukiko garen, lurraldea egokiatu bat edukiko garen, eta hori gara eta beharriko azpiegitura, eraikiko gara eta azpiegitura bat nire ikustegitik, borrokatu gara, nire ikustegi borroka nagusia da, ahalik eta jabetzaren zatirik handiena multinazionalik egiten. Nik apuntu bat hasieran behintzat, ematen duelako, nolabait, dago dikotomia moral bat bezala. Ematen du petrolioaren erauzketa dela txarra eta berriztagarrien instalazioak izan daitekeela ona. Orduan, petrolioaren erauzketa direktamente multinazionalki iztuek ingotzen dugu, baina petrolioaren erosketaren 50% inguru enpresa publiko egiten du. Petrobras Brasilen, Iraneko erosketa publikanen publikoa da, Pemex Mexikon, eta horrekin esan dudana da, hemen ez dagoela eztabaidan moral, hori aparte, ez duzuzuko diaderazio, baina finalean dagoen percepzioa delako. Esan nahi dudana publikoa izan edo pribatua izan, baloratu behar duguna dela aktibitatea beraren nolakotasuna. Egoki alden edo ez. Esan dugu, energia berriztagarrien jabetza 95% pribatua da, hor paradoja bat ematen da, zezaten da, enpresa sustatzaileak behar direla, baina gertatzen dena da, estatuak direla enpresa sustatzaile. Badira Next Generation Funds famoso jamak horiek, partida handia ez dakiten, partida relatiboa, zerrek konparatzen dugun, baina da energia berriztagarria instalatzeko errentabilitate gabezia
konpentsatzeko estatuek enpresei ematen dioten diru partiak edo barruan. Draghi funtsek, nola izateko datorren ziklo politiko ekonomikoari aurre egiteko txosten bat sortu egin du Europaren eskari erantzunez. Nolabiteko Draghi, importantea da, nolabiteko masa inbertsio bat eskatzen du Europako Banku Zentralak aurrera eramango duen inbertsio bat edo gobernu emisioen bitartez, enpresa pribatuek gure lurretan energia berriztagarria o trantsizio energetikoa eman dezaten. Vale? Next Generation funtsek funtzionatu dute, nolabait, dira funts estatuetan elkarbanatzen zentralizatzen diren funtsek Europan, eta portzentaia bat estatu bueltatu egiten diote, ez guztia portzentaia bat, bueltatu egiten dute berriro ere Europara. Hor dagoena da, funts horiek ez baldin behar modu produzio gehigarri bat dute sortzen, pauperizazio prozesuak eman daitekela, baina ez da etezen artean. Draghi funtsien arabera, zuzenean, eurobonoak emititzen dira, eurobonoak bankuek erosten dituzte, eta banku horiek zirkulazioak jartzen duen diruaren bitartez, finantzatzen dira estatuak beraiek ero sustatzeko, sustatzaileak proiektu egiteko. Kontua da, eurobono hauek ez dira itzultzen, o ez dira itzuli behar, informe horretain edo ditzen dirrenaren arabera, horrekin ez gertatzen da, eta oso debate garrantzitsua nire ustetan, Europako Banku Zentralak irabazten duela diru injekzioen bitartez, almen politikoa estatuen gain erabakitzeko, estatuen ibilbide politikoaren inguruan erabakitzeko. Estatuen autonomia edo burujabetzearen galera bat ematen dela. Orduan, posible da horrelako rekonbertsio publiko bat egitea, jabetza publikoa denak jabetza disputatzea pribatua denari, lehenengo da, posible da, edo esan dezakegu publikoa denak autonomia politikoa duela, eta beste aldetik, iruditzen ez dela posible gaur egungo kondizioetan, eta transformazio politiko sakoneko bat gabe hori egitea. Transformazio politikoa sakoneko bat da gaur egungo orden politiko, orden edo konzerreko relazio politikoa eratan kasura jarri garteko. Horta dena parte publikoa hartu dezakoela azpigituan parte, inbertitu dezake, irako arazori gabe, etxo horrekoa egitea bat daude, eta ziren azizien ferrabistarea garatzen, eta Iberdrolak bitartez sortutako sozietate batekin garatu ziren, eta Iberdrolak saldu ziren bere parte Iberdrolak. Hori, voluntatea badago, egin daiteke, behar da dirua, eta segurazti horregatik esan duen, eta gara diru nahikorik, parte publikoak, baliabide ekonomiko nahikorik, azpigitera guztiak soilik finantzazio publikoarekin egiteko, eta izango batzuk hartzeko jabetza, badago kontuak, nik beti entzun dut, eta egin funtzak erabili dela azpigitura hori finantzatzeko, eta hori ez da horrela. Ez dira erabili azpigitura hori finantzatzeko, egin funtzak, ez da beste, gaur gaurkoz, energia horiko eta foto ediko ari delako, argitarra ikusteko teknologiari merkenak ez ditu ere, abili laguntza publikorik dira egizateko. Nahi egin funtzak ez dira erabiltzen azpigitura hauek diruz laguntzak, hori ez da horrela. Egia dizor, hori ez da horrela. Nahi egin funtzak erabiltzen ari dira, autoekoizleen fabrikak rekonbertitzeko, kotxe elektrikoak ekoitzian izateko, erabili dira autokonsumoa sustatzeko, hautzeko komunitatea energetikoa lortzen dute diru laguntzak ere instalazioen egiteko, nahi egin funtzitatik datoz. Erabili dira gauza askotarako, baina ez, erabili dira parte baten, existitzen diren parke horikoen repotenziazioa sustatzeko, baina da parte existi bat. Repotenziazioko proiektu batzuk egiteko. Dela, gainera, egitako litzateke belek, baten parkeak potentzia. Baina parte horiko eta atotuteko bere egiteko, ez dira, hori, egia izor, dira, esan Zuen ustez, enpresek zer elkarlan mota izan beharko lukete tokiko eragileekin? Nahikoa litzateke energiaren zati bat herritarrei bizea, gehiago eskatu beharko litzaieke? Zaitu bat zaiela,
ezin da izan, etortzea gara multinazional bat, eta eralakitzea, espazio batek, hemen jarriko dut parke eolikoa, baina askotan ez dira lurraldera etorri egiten, guk Osatioren kasuan, ditugu inguruan 3 parke eoliko proiektatuta, eta horietako bat bereziki ingurune ustez desegoki batean, parke eolikoa jartzeko, eta joan ginen bizitatzea, hasiera proiektatuta zegoen tokia, eta biztan zegoen haien ez zutela toki hori izan bat. Eta bakiztela parke bat jartzea, euren mapetan esaten duelako raizea dagoela, eta jarri zuten horrek torre eolikoak, altura diferentzia bat zegoen tokietan. Eta eoliko bat jausten zen, paradi baten erdi-erdian, ez zegoen bide horra iristeko. Osa, bide zidorik ere ez. Horra nahi zen daitezke inoz. Horako enpresa batek nahi baldin badu, parke eoliko bat egin, lehenengo horbitu barra tokiko eragileetara. Eta saldu behar ditu bere asmoa. Eta hon barlan prest, elkarrizketan abiratzeko, tokiko eragileekin eta tokiko komunitatea. Hori da, lehenengo balditza. Eta horrek eskatzen du ere bai, tokiko komunitateen partetik erantzukidetasun jarrera da. Tokiko komunitateen jarrera da, bardin da zerek izango zen, hemen espatarekin dago eta gura mostera noa, elkarrizketa jaia, behar da, erantzukidetasun jarrera. Eta gero abiatu barra elkarrizketa prozesu bat. Eta tokiko komunitateek erabaki ezberdinetan parte izan behar dira. Asko erreztuko nuke lehen esan dut, lurralde antolaketa egoki bat egongo balitz momentuetarako, baina jakinko genuke, eta hori egingo balitz modu parte hartzaile baten, baina edukiko genuke guk adostuta nun jarriko genituzken azkibitu horiek. Prozesu asko zen errezago izango ditzateke. Hori ez daukago. Ni nahiz, zunek arpatuko zuen, lehenengo igual, hori da nahi bat horitzakela eta gero honetan hasi. Ni gauden urgentzia egoeran egonta, eta hartzen dut berrizta erakoiz eskuatzen duenez, eragai fosilak konsumitzen jarraitzea, ninaz partidario behiena egiten hasi behar daera. Horrek du esan nahi, indik inora, eta bera zen dauden datiko proiektu baitza basein, indik inora ere ez. Hortik gehienak, bertan bera abitu da, menago zabatari gabe, baina zerbait egiten hasi behar daera. Lehenengo da ze jarrera egin datorren enpresa. Jarrera bat bada inposaketarena, biari gazaren, baizea hartzen. Badauka jarrera minimo bat, elkarrezketa bat abiatzeko tokiko komunitateekin, ikustu dut, egon bat zailo, lehenengo, kokapena. Ez dauka gure desatu gara, ez dauka biodibertsitatea aztertuta, ez dakigu, baina ikontzat inguruan badakit parke eolikoa jartzekotan jarriko nuken ez. Daude, torna batzu daude adibidez, dedikatu direnak esplotazio intentsibo batera, direla basoa baino gehiago pinu eta eukalipto baratzea, eta berak pistaz josita, eta dozenak oso antropizatuta. Eta beste ingurune batzuk, bertako ekosistemak baso ekosatutakoa, konservazio goera hon batean daudenak, eta intuizioarekin bakarri, gero badaude beste aspektu batzuk, egazti egiten dizierak bekaltea, eta baina intuiziotik badakit, torte badan norbait, bai da dut nesetako dioke, tokiko komunitate, parkeratzen dute proiektu bat, toki batean zira esaten dugu hueko, impactu beti sortzen da, baina ikusita zein gure lurraldea ez da tokiko karrera parke eolikoa jartzeko, jarrera da prozesu prest zaude azpigituanen jabetza partekatzeko tokiko eragileekin, prest zaude eberi pausetaren izanti bat usteko, prest zaude hainbat pausetarako, prest baldin bazaude abiatu dezagun elkarrizketa. Baina zure galderari erantzun da. Tokiko komunitatean izan behar dira, hasieratik prozesu honen parte. Eta enpresei hori exigitu nahi pasa. Exigitu esan edo, ez dago erramintarik hori exigitzeko, baina bai, hortan jarrera aktiko bat uste dut izan behar dira. Nego asko behitzeko ez. Nik dakiana da, pixkat diskurso horrekin etorri zirela gure eskualdera adibidez eta proiektuarekin, jabetza ikargaratuko zela, egongo zela aukera proiektuan parte hartzeko berriko eragile ezberdinen partetik, elkarrizketa bat eman zen, gu justu elkarrizketa horretan bastante kontrako posizioan gondun, hasieratik. Ikusten dena elkarrizketa horrek ez duela fruturik eman,
gure proiektuan, egin dira, Azpeitian egin nahi duen zentral eoliko, parke eoliko hortan, egin dira 10 balik eta gehienak, parke eoliko hori egin dadin. Orduan, hori egiazki gauzatzeko behar dena da, multinazional horiekiko botere politiko bat. Behar dena da, zure inguruan zer egingo duen determinatu ahal izateko ahalmen erreala. Eta gaur egun hori ez dago, ez dut esaten Azpeitiko partikularidadea ez dago orokorrean, gaur egun daude instituzio politiko eta daude korrelazio politiko ez dute usten hori erabaki ala izaten. Azpeitiko kasua evidentea da. Hori, gauzak etxeko lan egingo balira garaiz, eta hasiko bainak eztabaida abiatuko bagaitu nahi dela marrik, eta eztabaida horretan zeak, baginak lurraldean antolatzen, eta nire esan dudan zeitasun hortaraino jaitziko bagina, eta hori egingo balitzak herritarren parte hartzearekin, beste abian kontua, eta zure ezinezkoa dela zintuz hori ikustu posible dela. Akatzen dena estarekin, baina aurkitzen gara, abalantzabalen erdian, eta lurraldea antolatzeko testari gabe, eta multinazionalak akabatzen gara, aurkitzen gara egoera, desastroso eta kaotiko batean, baina hori egizitek beste modu batean. Baina estarekin. Hauzen kasutan, nik uste dut, dena ipatu dut ez, lurralde izala bakitak hartu behar dula ere, kontsumaren hartura. Dakik kontestua ez da bat ere erraza, eta hau izango litzateke beste testuinguru batekin abiatzea prozesua, proiektu baten mehatxua gainean izan gabe, baina egoera dena da, eta horrek gainetik ikustu dut, lurralde eskala bakitak bere konsumo energetikoan hartura hartu behar. Eta horrez ez zualtzen dut. Lehenengo, konsumo energetikoan neurtzi. Behar dugu ez dugu behar, zerena gara, neurtu beharko dugu, ez? Eskualde horren konsumo energetikoa zein da, nun ematen da, ze sektoretan ematen da. Gero, bigarren galdera, ebatzi beharko duna modu kolektibo batean. Nolako etorkizuna nahi dugu, ez? Horrek baldintzatzen duz ematen energia beharko dugu, eta hemen badaude posizio politiko-ideologiko ezberdinak. Batzu defenditzen dute, desazkundea dela alternatiba, desazkundea horrako azpiegitura beharrez izatera inoko desazkunde bat. Horrek zuatzen du, energia konsuma murriztu garrera, honeko 70 batera. Horrek dituen implikazio batu. Ikusten moduzu dagoen konsumua, gure konsumua, nagusien gure protasuna eta industria. Ez da posible, honeko 70ko energia murriztu bat desindustrializazio prozesu bat abiatu gabe. Gure ekonomia errotik eraldatu gabe, eta ekonomia ruralizatu baten bidea egin gabe. Badaude posizio politiko batzuk hori defenditzen dutena. Esaten dute gainera, eta hori ez du partekatzen, baina eurik esaten dute, hori dela modu bakarra, planetaren muga fizikoen barruan kokatzeko. Ez dela posible izate industrial aurrerako mantentzea planetaren muga biofizikoen barruan. Badaude posizio politiko ideologiko batzuk ekologikoaren barruan, hori defendatzen dutena. Badaude bestatzu kontratzen dutena ere bai, hori ia gizarte industrial aurreratuak mantentuta posible den planetaren muga biofizikoen barruan mantentzea edo ez, eztabaida gai dago, komunitate zientifikoan, edozein kasutan, posible izatekotan ere, izango da, eraldaketa handiak egiten baditugu, produzitzeko, konsumitzeko eta bizitzeko moduetan. Baina, batzu defenditzen dut, eta nik horrekin bat egiten dut, posible dela izate aurreratuak mantentzea, beti eraldaketa sakonoiek egiten. Baina, bueno, zilegia da kontrako defenditzea. Kolektiboki batzi behar dugu. Hori nahi dugu, ez ditugunez nahi, horretako azpigitura nahi, ez gaude, honeko 70ko desazkunde bat, eta horrek dituen ondorioak afrontatzeko. Hori da, erabaki behar dena kolektiboki. Hori da alternatiba bat. Bigarra alternatiba da, falta zaigura kanpotik ikarreko dugu. Barri zaigu, guk ez duguna nahi da, hori entornoan impacturik. Ez tekin baiten ematen badira impacturik, hori da, beste aurrera gotez. Eta iguaren bidea da, daeratik eman dugu pizkat, kontsuman murriztu behar dugu, azpiegitura jarri beharko ditugu, eta beste kanpotik ikarri beharko da, gure orogarrakia ikusita. Eta gure ekonomikoa dituen konsumak ikusita, eta endoko egunaketeko iztea ezinezkoa izan. Ez dena toki handi batzu marraztu behar dira, eta politiko gehiagin dituaz. Horietako bakoitzak implikazio ezberdinak ditu. Baina hori, ariketa hori egin beharko ditzak. Eta gero, erabaki dugun estena toki hori, energiako konsuma murriztu behar dugu. Hori, berazala esatea, baina zer egingo dugu eta nola egingo dugu hori gertatu da. Zer politika publiko, zer
hitza komunitario ze, eta dena delako desplegatu behar da, benetan energia kontsumoa murrizketa bat eman da. Hori, esatea erreza da, egitea oso zaila da. Eta gero, azkena, lurralde antolatu behar dugu, erabaki dugu energia espiritura horren desplego operatu bat egitea. Nire ustez, lehenik eta behin helburua edo enfokea ondo definitu behar. Guk hemen dugun hauzia ez da hauzi energetikoa. Guk hemen dugun hauzia hauzi klimatikoa da. Behintzat ikuspegi ekologistatetik determinante dena hauzi klimatikoa da. Hauzi klimatikoa resolbitzeko eskalak ez dira eskala lokalak. Esan nahi, implikazio lokala dituzte eskala generala dira. Klimak ez du territorio eta zulertzen. Esan nahi, territorio nazional eta zulertzen. Klimak ulertzen du dinamika general bat edaz. Horrekin esan nahi dudana da. Nik hasieratik defenditzen dut, eta, estatuek kontrakorik gaur egun arte bintzen ditut esaten, duela 25 urtetatik gaur egun arte, energia berriztagarriaren pisua edo implantazioak eman dira. Eta hala ere ez da euneko 2 edo jaitsiko zen erregai fosilen pisua matriz energetikoan. Zan edo gana, gaur egun energia eolikoa instalatzeak edo parke eolikoak instalatzeak ez du, eta oso garrantzitsua nire ustez, ez du efekturik aldaketa klimatikoa. Gero, eskala lokalaren inguruan hitz egiten dugu. Eskala lokala, adibidez, nik askotan ikusi dut, ez da egizen parke eoliko jartzen behit dugu 11.000 etxe argiz horrenitzeko ahalmena izango dugu, edo Zumaiko ez da egizen bazen etxe eta industria egun eta horrela. Datu bat. Estatu Batuetako Defentsa Departamentuak egoera batean zinetan ez dagoen Estatu Batuetako indar militarren despliegue regular ikaragarretik armenaren intermilitarrena ez. CO2 kantitatik gehiago isuritzen du Portugaleko ekonomia guztiak baino. Esan nahi dudana da, aldaketa klimatikoaren inguruan hitz egiten ari garenean eta ez energiaren inguruan. Garbi izan behar dugu, gaurko gaia aldaketa klimatikoa da, eolikoak dira, eolikoak justifikatzen dira aldaketa klimatikoari eure egiteko bezala. Garbi izan behar dugu, ez dela modu lokalean, derrigorrez, egin behar dugu, ez du transcendentzia. Ez du transzendentziarik ez baldin badago planifikazio general bat. Planifikazio general horietako adar bat, aritze gondo esan du, eta kontsumoa murriztea. Kontsumoa murriztea da. Baina, adar garrantzitsuena da, kontsumoa murrizteak ez du esan nahi bakarrik gure bizi estilo aldatzen. Kapitalismoaren merkatuaren dinamikatako ezaugarri bat da produzitzen dena merkatuan errealizatzeko edo saltzeko almen eza. Hau da, produzitzen denaren kantitate oso handi bat merkatuan saldu gabe edo kontsumitu gabe gelditzen da. Generalean, krisiak, subkonsumo edo sobreprodukzio krisi bezalare izendatu izan dira eta fenomeno horren ondorio dira. Auskalo zenbat iPhone S7, iPhone S8, Toyota Ibris ez dakizer eta horrelako asko lezma produktu dauden merkatuan saltzeko kapazitatea gabe errentagarritasunak ez direlako errentagarriak. Behar dena honi aurre egiteko da planifikazioa. Planifikazioa ez energiaren planifikazioa, baizik eta produkzioaren planifikazioa. Eta hor hasiko gara benetan erronkei aurre egiten. Kontsumoaren araberako produkzioaren planifikazioa egiten denean, eta produkzioaren planifikazioa da aspiratzen denean energiaren produkzioa. Modu hain desordenatu, hain kaotikoan, berez, kapitalismoa horrela funtzionatzen du, modu kaotikoan funtzionatzen du. Modu hain kaotikoan, planifikatzen baldin badugu guztia, baina ez baldin badago, ezkenik onartu dezake parke eolikoa egitea gure inguruan. Parke eolikoa egitea gure inguruan, esan behar du, alboan, horren gainetik, gure herrialdeak eta gure gizarteak transformatzeko planteamendu politiko erreal. Hori gabe parke eoliko egitea gure inguruan ez da transcendentea klima larrialdiari aurre egiteko. Eta hori nik uste dut bastante evidentea, komprobatzen ari dela. Eta gero, konsensu hori dut, hori izango. Ez nago ados esan dituzun pasara klima globala da, horrela da, baina badakigu klima aldaketaren erantzule nagusiak erregai fosilak dira, eta erregai fosilak kontsumitzen dira tokian. Eta ni, hortan,
Eta lurralde eskala bakoitzak bere ardurak ditu, bere ardurak hartu behar ditu. Osea, kontsumoa ez ematen da lurraldeetan eta erabilera jakin batzuetan. Eta industrian, ekoizteko, eta hori lotuta daude industrian egiten duten egile bizibalditza, eta garraioan, mugikortasunean, asko mugitzen gara. Ematen du horrek ez daukala kostea jatiko itzela daka. Ematen da, eraikin lotuta, hau, hemen, energia kontsumitzen ari gara, gure etxea berotzeko energia kontsumitzen dugu, konsumoak ematen dira, tokian toki. Horrek dira, aldaketa klimatikoaren erantzule. Eta honek ez dauka soluziorik, bakoitzak bere ardura parte hartzen ez baldin badu, ez dauka soluziorik. Gehiago, energia berriztagarriak aprobetxatu behar tokiak toki, ez da gara fosilik bezala daudela. Munduko toki jakin batzuetan, hortik ateratzen dira eta distribuitzen dira mundu osoan zehar. Eta batek kristolako dentsitate energetikoa errai fosilik. Milaka eta milaka urtez, naturak kondensatzen joan den materia organiko bat da, kristolako dentsitate energetikoa daukana, ez dagoela beste energeturi dentsitate hori daukan. Horretan gainartutako gizartea, berrezkatu nahi badu, berreztagarik oinarritutako, eta berreztagak aprobetxatu behar dira tokiak toki. Zin daite ez, han jarriko dugu eta han jarriko dugu, ez horrek arrastatu funtzionatzen. Tokiak toki, ez? Eta gero, badaude, zuka ipatu duzun dinamika globalak eta hori, faktor horiek edo hor daude, hori egia da, baina instalatzen den energia berriztagarri bakoitzak fosil bat ordezkatzen du, edo Azten jarraitzen baldin badugu, ez da, eta bat duzu, Europak hori, baina deslokalizazio prozesuak ez dira etengabe ematen ari, eman dira, eta orain segurazki biziko dugu kontrako prozesua, zenitzat estrategia, algalkoz Europaren estrategia da, industrializazioko estrategia bat, eta horrek karri barko luke, energia kontsumoan, askunde bat, ez? Deslokalizazioko produzio berri honek arte baditu, energia askunde bat eman daiteke. Dela ipatu, sistema elektrikoan sartzen den berriztagarri bakoitzak posible ordezkatzen. Eta hazkunde fasean bagaude, hazkunde hori soportatuko dute berriztagarri. Bestela fosilekin egingo zela. Bai ordezkatzen, berriztagarri bakoitzak fosilak ordezkatzen ditu. Edo fosilekin egingo litzateke konsumo bat ordezkatzen du. Energia konsumoan agien burizpenik ez egon, edo emisioetan burizpenik ez egon. Dela berriztagarri implementatu ez balira, edo bi hazkunde handiago izango ditzatik. Eta zientziak ere esan digu, tonelada bakoitzak inportatu duela. Ez da bat dira, lurra, 2 gradu zentigradu berontzea, edo 2,2, edo 2,2, edo 3, edo 3,2. Gradu zentigradu bakoitzak inportatu. Egiten dugun ahalegin guztiak, fosil gutxiago erretzeko, inportatu eta garrantzitsua da. Eta hor, ikustu, azpimarra behizeare, jarri gara dagoen. Eta berriro, sistema elektrikoaren errepikatzeko, ez hori horrela da. Sistema elektrikoan lehentasuna bate berriztagarria daude, bitartean fosilak ez dira sartzen. Garraioak zaila da, hori gasolina eta gasoleakin funtzionatzen jarraitzen dugu bitartean, hori iztetik horrezak. Baina sistema elektrikoan berriztagarri bakoitzak fosilak ordezkatzen. Nik esan nahi duena hor, bilatzen dut arabita ostean, elektrizitate produzioaren 1,60 egiten zen gutxi gora bera, erregai fosilin bitartez, 2022an elektrizitate produzioaren 1,60 egiten zen gutxi gora bera erregai fosilin bitartez. Hor ordezkapenik ez dago. Horrelen egon dena nuklearan ordezkapen bat, berriztagarrien bitartez, baina fosilin ordezkapenik ez dago horrein. Eneko berrogeita estatuan, eneko berrogeita estatu dinamiko globala teorien azkenean. Eta esan ere emisio globala dira. Baina herrialde bakoitzak egoera ezberdin batean dago alain. Ezin da konparatu India, ezin da konparatu Txina. Gu, herrialde aurreratuak, eta namatzen du 200 urte fosilak guztiak. Eta horri esker, daukagu gaur egun, daukagu bizitza maila. Eta gozatzen du bizitza mailaren, ez? Orduan, justizia globalaren ikustegitik, nik ulertzen dut Indiako esatea, eta namatzen zuen, 200 urte fosilak guztiatzen, aztertzen baditu, 200 urtetan, zenbat teori bota duzuen atmosfera da, ni oinaz emisioaren nagusia orain. Horten datu bakarrik hartu, eta hartzen baditugu bilatuak, zuzaude orain, ni beti nago, ni orain nago, hemen. Orduan nik eskubidea daukak, orain jarraitzen teori izutez, ez daiteke garatu.
nik ere garatzeko eskubidea Nik da. horre esaten dudana hori ez dela horrela, Indiako biztanleak berak emititzen duen CO2aren 1% ez du disfrutatzen. Kontua da, guk emititzen dugula Indian CO2 konsumitzen dituen produktuen bitartez. Eta hor ez dagoela aldaketa real. Indian, CO2 konsumo per capita rankingitan India saldu ere ez da beste. Ez da bertzen. Indian oso gutxi konsumo kriterioen ara, CO2rik ez da goia. Guztiak konsumitzen dugulago hemen. Guztiak konsumitzen dugu. Hori oso importante. Arrazoi gehiagorekin, herrialde mendebaldarrak gara, ahalegin gehienak egin behar ditugunak gure emisioa murrizteko. Eta ahalegin horiek pasatzen dira bi gauzeak, gure konsumoa murrizteari eta energia berriztagarriak. Justizia ikuspegi batean, hor badago beste fenomeno bat da. Eta gu gara, herrialde mendebaldarra gara, aldaketa klimatikoaren erantzule nagusiak, eta aldaketa klimatikoaren ondorio larrienak pairatzen ari direnak dira ego globaleko biztanleak. Ego globaleko biztanleetan daude tifoia, daude inundazioa, daude ziketa, jentea goza izitzen ari da. Gu gara horren erantzule nagusiak. Orduan, teori isuriak murrizteko egiteko ardura baten dena dira, gara, herrialdetako estatuak eta herritarrak. Horretarako, derrigorrezkoa transformazio politikoa iruditzen zait, eolikoen ebazpenera, eolikoen instalaziora murriztea afera, ari gara eolikoen instalaziora murrizten afera, ari gara oso termino konkretuetan ditzen eolikoen gatik, beste faktore guztiak, termino abstraktuetan ari gara lantzen, ez dago delako alternatiba reali. Hori, eolikoetara murriztea guztia da ambizio politiko gutxiko plan bat. Eta da, klima larrialdiari aurre egiteko ezintasun agerikoa dituzten plan. Eta hori aldatu gara. Gainera da, nago, mendebaldetik egin behar dugu lan ikaragarri aldatzeko, eta horretarako behar da mendebaldetik plan politiko ambizioso bat, izango dena turistak gaur egun dagoen botereko relazioarekin. Nire ikuspegia da, ditu baldintza objektiboa eta subjektiboa. Iraultzarako baldintzak, nik lehenago ikusten dut iraultza erreakzionario bat, negazionista dela termino hauetan, Trumpekin, estatu batuetan, beste norabide bateko iraultza bat baino. Beraz, eta daukagun testuinguru politiko globala eta lokala, dauzkagu gizarte baldintza objektibo eta subjektiboa, eta horietatik abiatuta irudikatu beharko ditugu, ibilbide hori egingarriak daukagun gizartearekin. Beste aldera potolo bat dagoena hemen da, gu gizarte mendebaldarrak zer ikuko egiteko prest gaude, energia konsumoa murrizteko. Hemen gauza asko egin beharko diogu uko benetan modu esangulatze batean egin gure energia konsumoa murriztu. Zer gaude egiteko prest? Horrek ez du balio ni zer nago egiteko prest. Zer igual oso kontzientziatu dago nahiteke, eta prest nago gauza asko algo batean usteko ez gu zer gaude prest egiteko. Zer dator zuri bat, abenduan, eta jente asko bidaiateko du, eta joko gara aeroportuetara, eta hartuko ditugu agazkinak, eta jarraituko dugu bizitzen betiko bezala. Hala, teori, ugari, izuritzen. Orduan, bebe soluzio magikorik ez dago. 20 urte ditugu egoera hori buelta ematen saiatzeko. 20 urtetan ez dut uste erabateko goitik berako iraultzarik eman dut. Beraz, nire posizioa da, hasi beharko gara bidea egiten. Bidea egiten goazen denean, eta berriztagarriak desplegatzea zeran. Asmatu beharko dugu ea nola egiten dugu bidea hazkunde osteko gizarte baten ezin dugu hazten jarraitu. Baina horretik ez dakigu, bate produktu gordina erortzen denean, krisi bat sortzen da, krisi sozialak, kristolako sakrifizio sozialak sortzen dira, impacto badago herritarretan, egilekan, ez dakigu zelan bate produktu gordina murriztu, krisi sozialak sortu gabe, ez dakigu, inok ez dakik. Baina asmatu beharko dugu bidean. Asmatu beharko dugu bidean ere, derkatuari aldarik eta esparrurik eginak entzen. Prozesu honen bukaeran, daukagun gizarte agien ez da izango. Gizarte justiz ezberdin bat, baina behitzen posible izan darik, gaur egun dagoela baino gizarte justuago. Baina, zuetan nire arteko ezberdintasun honetan da, itxarote badugu iraultza egitera, ondoen egero, transizio energetikoa egiten hasteko, ez lehena ez bigarrena. Lehena, nire ustez, ez daudelako baldintza objektibo eta subjektiboak, eta bigarrena, lehenengoan ez egin bigarrena ez dugu nahi, ez dugu nahi. Hasi behar da transizioa egiten, eta bidean, gizarte aldaketa terminetan, ea noraino iristeko gai da. Vale, niko rapunte batzuk, filosofia politikoan eta orokorrean politikaren historian ikusten duguna da, tendentzia reakzionarioa da. Politika da tendentzia eta kontra tendentzia.
tendentzia reakzionaria da, kontratendentzia bat, aurreko zikloko tendentzia tendentzia reakzionaria irekitzen ditu kontratendentzia iraultzailea sortzeko aukera. Iraultzailea diot termino generikoetan, kontratendentzia radikala sortzeko aukera. Evidentemente, rasismoa denean gaur egungo generazio berrietan sortzen ari den balio nagusia, machismoa denean gaur egungo generazioetan sortzen ari den balio nagusia, negacionismo klimatiko denean edo gaur egungo generazio batzuetan sortzen ari den tendentzia nagusia hori kontratendentzia bere sortzen ditu. Eta oso importantea kontratendentzia hori bitartez aukera radikal bat sortzen. Nik iruditzen zait historia garbi erakutsi duela garai historiko politikoak duten transformazio betasuna oso handia dela, alde batera eta bestera. Zan nahi hori izaten dut, askotan ikusten delako realismo politiko zerjotzen dela oso perspektiba kortoplazista eta posibilista, eta realismo politikoa ez da inoz hori izan. Hori apunte bezala. Hor izan dut, hori interpretazio ezberdinak egoera, momentu gogoera, baina nik egiten dut interpretazioa da, gu gara gizarte privilegiatu bat. Gara, herrialde mendebaldarrak, gara gizarte privilegiatu bat. Hona ekarri gaitu kapitalismoak ekarri gaitu. Gu gara kapitalismoaren privilegiatuak, kapitalismoaren galtzaileak daude egualde globalean. Gu ditugun bizi baldintzak espoliatu ditugulako ego globaleko herrialdeak urte luzetan. Eta horregaitik daukagu gaur egun ditugun bizi baldintzak. Jenteak hori ez daki eta askori ez ari importa. Zergatik ditugu bizi baldintzak. Ez duena nahi da bizi baldintza horiek galtzea. Eta bizi estruktur batean zein ja ziurtasunik ez dagoen. Eta jendea ziren ikusten, ostras. Hemen, arrazoi ezberdina medio, nik ezagutzen dudan hau, galtzeko arriskoa ikusten dut. Eta horrelako momentuetan beldurretik jentea jotzen du konservatorismoa. Daukatena mantentzera. Zoritzarrez, nik ez dut ikusten, baldintza objektibo subjektiborik, zuk irudikatzen duzun bezalako iraultza bat emandari. Ez dut ikusten. Hori garen mendea justu kontrakoaren paradigma, ez? Benetako proletarizatzio erabasi eta langilez, ez duten kapazitatetik beraien bizitza ez de beste zer egiteko, zer reproduzio ez beste zer egiteko, eta ezkerrera joatzen aldaketa politiko. Esan duzuna da, jendeak egiten duela modu natural batean, arriskuan ikusten denen eskuilera bat entzen eta hori gezurra da, hori historia erakusten du gezurra dela, ez da entzen naturala, izango da kontingentzia, zer gaur egun modu kontingentzialen egiten den zerbait. Esan dudana, politikan tendentziak eta kontratendentzia beti goten direla. Beste gauza bat, aria, baina movida energetikoa. Ez da Bueno, azken aurre ikusera garen azkeneko galdera planteatuko dizuet, eta gero zuei emango dizuegu paperean idatzi eta galderak egiteko tartea. Hernani Burujaberen ikuspegitik ezinbestekoa da energia burujabetza. Iruditzen zaitzen bateragarriak izan daitezkela proiektu eoliko handiak eta energia burujabetzak. Nik izango duke ez hori bateragarriak izan daitezkela. Nik burujabetza energetikoa zitzegitan ari gara, nik eskalortek azpegiturak klareak dira. Eta zaieteko nazaretzen zergatik. Transizio energetikoa eta aldaketa klimatikoaren legea behartzen ditu enpresa hauek jabetzaren ehuneko 20 ustera tokiko komiteteko eragileen eskuetan. Hor badago aukera bat legez jabetzaren ehuneko 20 hartu betzen. Hau da, lehen esan ditudan baldintza guztiak betetzen badira, bai, horretu esan nahi da torreazio proiekturi izan mazaren bai, eta jarri bat edik, ez? Baina lehen esan ditudan baldintza guztiak betetzen badira, legea behartzen ditu jabetzaren ehuneko 20 iztera tokiko komunitateen eskuetan. Azte bat du, 30 megabateko proiektu tipiko bat, ehuneko 20 dira 6 megabat. Energia eolikoak ekoizten du, energia fotovoltaikoak ekoizten duena baina 2,5 aldiz gehiago. Potentzia berdina instalatuta, lortzen duzun energia da 2,5 aldiz gehiago. Osa, 6 megabatio eolikoak dira, 15 megabatio instalatu bezala fotovoltaikoa. 15 megabatio joko asko bat. Komunitate energetikoak, txantiokoak adibidez, jarriko ditu 120 kilobat. 120 kilobat instalazioa jarriko du. Jabetza portzentaje horrek ematen dizu 15 megabatio eta 20 aldiz gehiago. Horrek poko ematen du
horien bitartez, parte hartze horren bitartez, herritarrak merkatu elektrikotik babesteko, eta esango dut zergatik. Joate bagara gure konsumoetara, etxetan ematen den konsumoa nagusiki da argitarrean ematen dena, eta etxeak berotzeko eta gur beroa berotzeko ematen dena. Bai. Eta gero, gure ardurapekoa da ere, ibilgailuakin egiten duguna, ibilgailu pribatuarekin egiten duguna. Kotxea egin badaukagu, kotxearekin egiten ditu kontsumo energetikoa. Horietatik, elektrikoa da zati txiki bat, egina da, etxeetan normalien gasarekin, eta kotxea gasolina eta gasoleorekin. Gasoleo eta gasa, albo batera guzteko alternatiba zeintzu dira. Etxe bizitzari dagokionean, dira, edo biomasa, edo bero bomba. Termia entzarako sistemak, elektrizitatearekin, eta nintzanak. Biomasaren gaitasuna gure etxean berotzeko da mugatu, hori du bazterketa hori, eta parte bat, gure etxe bero beharren parte bat ez da daiteke biomasarekin, baina osotasuna ez. Parte bat, gure bero konsumo etxeetako bero konsumo parte, elektrifikatu beharko du, eta horretarako teknologia dira, bero bomba. Beraz, parte bat elektrifikatu daiteke. Garraioaren ikuspegitik, kotxe gabe moldatu daitekena hori. Beretzi behar da, lehenengo, goiez eta bizikleta zeitako despasatzen. Gero, garraio publikoaren. Gero, kotxe partekatu eta azkena da kotxe partikulara. Baina, zoritzarrez, gaur gure gizarta jende asko kotxe balu lanerako desplazamentuetan, banak ezin gaitezke lanerakoan transporte publikoarekin. Beraz, kotxe bat izan bara baduzu, etxean, beharrezkoa baduzu, hobe elektriko ezatea, gasolinazkoa baino. Elektrifikatu daitezke konsumo, dituen konsumo asko. Eta, behin horrek elektrifikatuta, komunitate energetiko baten parte hartuta, zure konsumo elektrikoaren parte bat, estali dezakezu, komunitate energetiko horrek garatuko duen proiektu fotovoltaikoaren bitartez. Fotovoltaikoari gertatzen zaiona da, produkzioa ematen dela, eguneko eguzkia dagoen orduetan, eta gure konsumoa nagusik ematen dira ordu bidatik kanpo, goizan eta arratzan den egoten gara etxean, baina goizan ez. Instalazio fotovoltaiko batekin lortu dezakezu uneko 20, asko eta uneko 20 duruko autosubizientzia. Uneko 20 konsumitzen duzu zure koizitako argindara, eta uneko 80 hartu bat duzu zarekin. Zaude, merkatu elektrikoaren menpe eta merkatu elektrikoak izango dituen gorabera inestabilitate guztien menpe. Instalazio fotovoltaikoa kombinatzen baduzu bateriekin, energia biteratzeko sistemekin, eta azaren hartuko merogetan. Eta hori kombinatzen baduzu. Proiektu eoliko batek jabetan parte hartuta, heldu zaitezke zure energia kontsumoen ehuneko 80 estaltzea. Pero esan nahi du, ehuneko 80 batean izen altzarela independentea merkatu elektrikoaren baldintzetatik. Komunitate energetikoak egiten duzen instalazio fotovoltaikoa kombinatzen beste teknologia batzuekin, eta eolikoa da fotovoltaikoaren oso osagarri hona, normalien eguzkia ez dagoenean aizea dago, tenizea ez dagoenean eguzkia dago, oso osagarri itzen dira, horrekin itzi zaitezke zure konsumoen zati esanguratsuak estaltzera merkatu logikatik kanpo. Hau da niretzat hemen ideia klabea. Transizio energetiko honetan saiatu behar gara merkatuari arandik eta esparrurik gehienak irabazten. Horretarako tresnaren korban ikusten dira komunitate energetikoak. Baina, benetan, merkatuari ikentzen dio usarki hori esakuratu izan dadin, teknologia fotovoltaiko bakarrik ez da nahiko hori kombinatu gara beste teknologia batzuekin. Eta horrekin, iritsi gaitezke, konsumo, gero beste bila bada, industriako konsumoa, baina herritarri egozkien konsumoetan iritzia gara, deskarbonizatzera, katalista estaltzera, gure konsumoaren zati esakuratu bat, eta gainera, konsumo horiek merkatu logikatik kanpo estaltzera. Ikuste egitik, azpiegitura hauek, izan daitezke gakoak buru jabetzan jauzi esakuratu bat dukara izan. Bai, nire ustez, nire ustez, buru jabetzaren kontzeptua kontzeptu politikoa da, eta norbere autonomia politikoaren inguruan zu buru jabezara, zure inguruaren, zure gainean, edo akzioa egiten zuen objektoren gainean, erabakien mena duzun momentu. Repsolek eta Endesak edo Iberdrola gidatutako proiektu batean eta gutxienez gainera jabetzaren gutxienez uneko 80 duten proiektuetan buru jabezaterik ez duzu. Orduan nik ulertzen dut, kontutan hartuta parke eoliko hauen izaera nolakoa den, hor buru jabetzatik gutxi dagoela. Esaten dut, nire ustez buru jabetza ez da termino ekonomikoa, termino politikoa da.
Iruditzen zait, ni burujabetza termino politiko esela horreteka era alde nago, iruditzen zait, nire ustez ere energia burujabetza kontzeptu klabe bat izan daitekeela, baina, esan dudan bezala, gaur egungo erronka sozialei erantzuteko eta gaur egungo erronka energetikoei erantzuteko burujabetza hori modu kolektiboan ereki behar dela uste dut. Hau da, ez komunitate energetikoen bitartez eta komunitate politikoen bitartez. Komunitate politikoen bitartez diodanean da, antolakuntza politikoaren bitartez. Besterik gabe. Esan bezala zuen galderak egingo ditut jarraian. Honek dio, zerbait egiten hastekotan zergatik ez kontsumo jaitsieраrekin hasi, zergatik ez du inork honen inguruko proposamenik egiten, zergatik interes hori proiektu handia justifikatzeko, aldaketa sakonak nola abiatu? Kontsumo murrizketa, non dago kontsumoa? Hago gure etxebizitza zati bat. Etxebizitza kontsumoa gehiena da gure etxeak berotzeko eta gure erabiltzen dugu beroa berotzeko erabiltzen dira. Hori buruztu nahi badugu, etxeak hobeto izatu behar dira, eta dago diru inbertitu behar du, jadego komunitateek diru inbertitu behar dute funtzionamentua hobetzeko. Hori da, kontsumoa murrizteko neurri printzipala. Hori, egon dira diru laguntzak aislamentua eta etxebizitan hobetzeko, baina goaz neko kontura hori. Gero, bertan bizi direnek, diruak gastatu behar dute horretak. Hori da sektore bat, bigarren sektorea garraioarena. Hor dago beste energia konsumoaren beste zati handi bat. Eta hor, resultatu behar dira, garraio publikoa lehenesten duten politikak. Horrekin bakarrik ez da nahikoa, garraioaren zati bada merkantzien garraioari lotutako konsumoa. Eta hor, gure industria dago txertatuta hornidura kate globaletan. Orduan, hori oso zaila da, hor aldaketa hori industriaren izegiten ikustot, hornidura kateak tokikotu egin behar direla. Garraioari lotutako konsuma murrizteko. Tokikotu esaten dudanean ez da Euskal Herria eskalara, izango da kontinente eskalara tokikotu beharko dira industriaren hornidura kateak. Industria ez dira tokikotuan eskara txikira. Baina hori guri estapatu egiten zaiko. Hori posibilizateko politika gutxienez Europa planteatu beharko liak. Gure eskutan dagoen garraioa da, gure mugikortasunari lotutakoa. Garraio publikoa sustatu gara, traba jarri gazazio kotxe partikularari. Ez dela kotxe partikularari joan albagala leku batera jarraituko du. Traba jarri behar dira, mugikortasun mugatuko eremuak, zergaitik ez da egiten gehiago hor, segurazki Eta erako talkan herritarrekin, herritar asko bestu delako nahi ontelako kotxarekin ditzen jarraitu, eta trapa asko jartzen bagitu zentea azarratu egiten da. Hori, garraitu. Eta gero dago, industrian. Industrian erainkortasunan ikuspegitik egin zitegin gauz asko egiten ari dira. Bertzen da, hortik aurrera konsuma murriztu nahi bada, produkzioa murriztu bada. Produkzioa murrizten duzunen, enplegua kolokan jartzen da, eta soldatak, eta horrek implikazio sozial handia ditu, industriaren energia kontsumo murrizketa batek. Zergatik ez dira politika gehiago, ez dira kontresa. Herritar honek horri aldearen bestaldean idatzi du, non kontsumitzen da Nafarroan ekoizten den energia elektriko berri izagarri. Ez dakit non kontsumitzen da, ez azkenean Frantziak ez dituzte Nafarroan ekoizten energiaz. Energia proiektu batek saldu dezaten merkatura, merkatu elektrikoa, merkatu elektrikoa dira estatala, Frantziera ezin dezaten saldu, lehenengo ekoizle batek Frantzia saltzeko zaitasun handia ditu, zaitasun handia ditu, oso handia, saldu behar zure estatuko merkatuan energia hori, saldu dezake merkatura, edo saldu dezakezu PPA kontratu baten bitartez erote konkretu bat. Hemen garatzen den proiektu batek, esatzen barik energia usalduko diot, lurraldeko enprese salduko diot. Baiko du PPA kontratua da, energia erosketa kontratua epe luzera, nik adosten dugu presio bat, eta honek ekoizten duen energia, izango da zuritza, horrela jasotan presio. Berriztagarria da, baina merkatuan erosten duen okola eta bagostak, ekoizten duzurik adibidez, horreko bosta, bere baskideok oso bitzen dugun eureko bosta dut. Nori izaten zaion? Hori ez dago jakiterik aztertu beharko ditzak edatu, baina
komerzialitzari ezberdinek, gero energia hori, herritarrei eta enpresei da. Orokorren Europan ematen ari den dinamika potentziala da, estatuen arteko interkonexioak egiten ari direla elektrizitatea garraiatzeko. Hemen, gure inguruan ere badugu horrelako proiektu bat. Orduan, ulertzen dena da, merkatu elektrikoaren zabalpen bat ematen ari dela. PPAren inguruan, grazioso, ez da grazioso, nola Starcraftek egin zuen 2016an uste dut horrelako parke eoliko oso ambizioso bat, berriro ere balio progresiboekin, herritarrentzat ez daki zerbitzuak emateko aitzeko horrekin eta gu ere gero zizion elektrizitate progresioaren guztia. Hori ez dut ikusteko nola konpresen horrean dute. Zera ideia dagokionez, zintzen lehenengo galdera? Zerbait egiten hastekotan, zergatik ez kontsumo jaitsira egin hasi. Bale. Nik, iruditzen badagoela plano bat, nik hitz egiten du premisatetik zeinetatik derrigorrezkoa den aldaketa politiko bat, ez? Orduan nik ez dut hitz egin beste termino ekonomikoetan gaur egungo estatu indarrarekin eta gaur egungo pertsonen indarrarekin posiblea den finantziatzea kontsumaren murrizketa bat. Dago, zientziak edo, geografia zientifiko batzuk diote, orokorrean badakizu, gure gizarte dira oso hiperventilatuak, kristu konsumo maila altua dago, esan dugu hegoalde globalan ez dagoela konsumo maila altu hori, gainera du dezakegu konsumo maila oso bajua dagoela eta pobrezia estruktural batean bizi direla herrialde horietako batzuk. Horren dela hilabete batzuk batera ikerketa batean egiten zen, nolabait biziona, gero definitu zer den biziona, material biziona bermatzeko energia kantitate gutxieneko estimazioetan, zenbat energia beharko litzateke alde batetik 8,5 milioi pertsonentzako biziona bermatzeko eta beste alde batetik 10 milioi pertsonentzako biziona bermatzeko. Bizionaren barruan sartzen dira nutrizio ona, etxebizitzaren barruan kaltakzioa eta komunitate beharrezkoa direnak, higienea, arropak, osasungintza, hezkuntza, gailu elektronikoak, mugikorrak, ordenagailuak eta abar, eta mugikortasuna garraioa. Eta estimazioa ziren, 8,5 milioi pertsonentzako gaur egun gastatzen dugun energiaren 30% gastatuko litzateke. Eta 10 milioi pertsonentzako gaur egun gastatzen dugun energiaren 40% gastatuko litzateke. Orduan, kontsumo, horrelako tesi antidesarrollistetara eta horrelako tesi trivialetara jo gabe aldaketa erreal bat emateko gaitasun teknikoa badagoela dirudi. Ez dut izten zetatu bat beti ere egoten da hor debatea egoten dira. Badagoela dirudi. Behar dena da ambizio politikoa, plan politikoa duri aurrera eramateko. Nire ustez baita ere beharrezkoa dena da, eta horretarako beharrezkoa dena da, produkzioaren, konsumoaren planifikazioa, lehen esan dudana, konsumoaren planifikazioa, horren araberako produkzioa eta energia biosfera horiek nutritzeko. Horretarako derrigorrezkoa dena da, espera hauen sozializazioa. Hau da, jendeak, modu demokratikoan, espera hauen evoluzioa kontrolatzea eta evoluzio hori merkatuaren dinamika egoistetatik ateratzea. Hori ikerketa batek esan dut, eta beste egunek esan dute, Europako eta marrarekin ez ikerketa bertatzen. Hori zientzia bera esatea, ojala horrela izango ditzake. Horrela izan da ere, hemen, klabea da, barrenatzea, 20 urte ditugula hori buelta bateko. Eta hasi bat bide egiten ditugu baldintzetatik. Ez eroko goeta batean, ez da gezei gizarte motatan, eroko goeta batekin nahikoa izatetik, baina nola iristen da gaur egun dauden lekutik gizartuetara. Nola iristen da. Ez badago ibilbide horri bat, transitablea, gaur eguneko jendartearekin, horren ondorioa da, ez dela egingo, bide hori ez dela rekorrituko, bide hori lehenago egiteko aitzakipean, direla berriztagareak desplegatuko, ondorioa zetek izango da, fosiletan oinarritutako estatusua betikotzen dela. Eta hori da, azkeneko 20 urtetan EAen gertatu dela. Azkeneko 20 urtetan EAen. Berriztagarean hartako guen, ez da berrika, Euskal Herrian. 2000 marka eman zen, eta EAen paralizatu ziren proiektu berriztagare guztiak,
Zer gertatu autotikola? Jarraitu dugula berdin, bizitzen. Jarraitu dugula fosilak konsumitzen berdin. Nafarroan ezberdin dagoela. Nafarroan eman da energiaren desplege bat, horri esker gaur Nafarroak bera konsumitzen duen energia elektrikoaren 80% estaltzen du lurraldean bertan ekoizten den energia berriztagarriekin. Eaen kasuan ez. Ikusten edozin planteamendu, edozin transizio planteamendu, oinarritu behar dela ditugu baldintza objektibo eta subjektiboetan. Eta planteatu behar dela ibilbide hori bat, egingarria gaur egun daukagu jendartearekin. Zemen, hau zentazko dago, jente gehiago dago, mendikanpo hemen dagoen da baina. Eta jente, erranik bitxokotela dagoen ostegunetan, baina baldin badago, jente dago da bitxokoteak, eta energiaren kontu hau hitz importazioa. Zoritzaren zuri daukagu jendartea, baldintza horietan planteatu behar dira ibilbide hori egingarria. Nik Nafarroa oso ondo ekarri duzu. Nafarroan ez dakit daude 1000-tik gora haize errota, daude ikerari edatuta dago energia fotovoltaikoa zer aldatu da. Nafarroan energiaren prezio ezberdina, Nafarroan langileak, Nafarroan ze kondizio ezberdin daude, hori bat da, Nafarroan kondizio ezberdinak daude, Nafarroan jendea hobeto bizi da EAekin alderatuta transformazio hori mandelak, da bat hori da, da beste gauza bat. Zer relevantzia dauka Nafarroak, esaten zu, kondizio objektiboa subjektiboa. Kondizio objektiboa dira urtez urte ari garela errekorrak bakitzen CO2 emisioen dagokionez. Parisko akordioetan hitzartu ziren marra gorriak ari garela zeharkatzen, baina zeharkatzen. 1,5 gradu gaur ematen du gaur 1,5 graduko temperatura egoera pasa dela. Gaur, ja, Banku Zentralak edari ditzen 2,5 gradu 2040 arte. Ja, gara, objektiboak beti ere, ambizio politikoz gutxitzen. Zaten ari nezena, gaur egun, transizioa ez da gauza daren, 20 urte ditu. Adibidez, EAen ez da eman izan, baina ez temperaturan emanda, zertarako ez. Zertarako ez. Ari gara, eta hor, daude baita ere, naturaren, beraren, ziklo naturalak askatzen ari gara. Fragmentazio positiboa. Nafarroan bali izan du, sistema elektrikoaren, Nafarroako sistema elektrikoaren, kontsumo elektrikoaren CO2 isuriak gureari gainatu ez dago zer ikusitik. Asko behin txikiagoa dira, klima larrialdearen ikuspekti Nafarroak egin ditu bere etxeko lanak zati batean dintzen. Guk ez ditugunak egin, hori horrela da. Beraiek konsumitzen duten energia elektrikoaren 80% lurraldean ekoitzitako energia berriztagarriekin estaltzen dute. Guk ez gara egizten 6%. Guk ez gara egizten 6%. Bada alde bat. CO2 isurien ikuspekti bada alde bat. Ez dela sistema ezberdin bat eraiki Nafarroan, noski ez dela eraiki sistema ezberdin bat. Despliege hori eman da, betiko logika, merkatu logika. Hori horrela da, baina gauza bat da, CO2 emisioak eta klimatariak, beste gauza bat da, zer edu sozioekonomikoaren arabera egiten despliege hori. Edozein kasutan, zuritik beltzera, honetezke gris eskala ezberdin. Hori saiatu naiz, behin da berriro gaur maila gainean jartzen. Jabetzaren eguneko eguna multinazionalen eskuetan egotetik, jabetzaren eguneko eguna erakunde publikoen eskuetan egotetik, daude tarteko estenatokia. Burrukatu behar direna, niri uste dira, tarteko estenatokia. Igual... Alain, erantzun eta brungo bat dara gazatik. Txatu da, zapiskaitu dut. Zaren duena, hor egon berdera horika bat, proiektuek eragiten duten impactu lokal negatiboaren eta proiektuek eragiten duten impactu global positiboaren artean. Eta ez baldin bago prozesu unifikatu bat impactu global positibo hori real bihurtzen dutena, impactu lokal negatiboek gaina hartzen diotela. Gaur egun esatea hemen mendiak izorratu behar direla. Benetan, gure kulparen edo gure etxeko lanak egiten dena etxeko horrekin, baina benetan gertatzen ari dena inguruan transcendentzia ziurtatzen ez baldin badiogu, dela asko ziratzen. Dela gure ingurua txikitzea, inungo, kambio klimatikoaren aurre egiteko ambiziorik gabe gainera. Hori izan egin. Esaldi pare batean, nire planteatu da, global eskalako eta bere hartu bat dituela. Aki gauza asko ez daudela eskalako eskalaren eskuetan, baina mundu aldatuko ez delako, edo aldaketa sakonago emaniko ez diren izenean, gure etxeko, bakoitzak ere etxeko lanak ez egitean, ondorio hori. Horrengo galdera urtidua. Gizarte aldaketa sakona ezin egin aipatu da, bitartean zein da planteamendua, enpresa publikoena ezinezko ikusten da, desmilitarizazioa posible da. Nik iruditzen zait ezin egin, hori aritzetan erarteko
desadostasunaren fundamentutakoa da, nire ustez egin hori lehenengo da. Hortik aurrera, esan dut, historia politikoa eta historia erakusten du transformazioa gertatzen direla. Transformazioak gertatzeko agente politiko bat baldin badago. Gure helburua nire ustez urgentzia evidentea, urgentziak eskatzen duena da transformazio politikoareko agente bat artikulatzen. Nire ustez, gaur egun, gaude situazio batean zeinetan badagoen urgentzia eta badagoen aukera politikoa. Eta badagoen nolabaiteko kaldo kultibo moduko bat, alde proposizio. Orain arte, adibidez, Euskal Herria Bizirik arte, Euskal Herria Bizirik izan da eragile defensibo bat, koordinada defensibo bat, badaudela ja lehengaiak parte propositibora saltu ditu. Badaudela proiektu politiko bat planteatzen hasteko kondizio objektibo eta subjektibo. Horretan inberten da. Hasi behar da, bidea egiten, transizio garrituen vektore ezberdinetan. Bata da, kontsumo murriztearena, eta hor, aipatu beharko du, zer gaude preste egiteko konsumoa murrizteko, eta nena ipatu sektoreetan daude, zer egin daiteke bakoitza, gauza egin daitezke, egin dira. Eta paraleloan, joan bagarra energia berriztagarriak desplegatzen. Kultura baldin bada, ez dugulako konsumoa murriztu nahi, ez da gizeman berriztagarri desplegatu bat dugu, erabaki dezagun, noraino desplegatzen ditugu. Noraino desplegatu ditugu, hortik aurrera ez, gainontzeko egin behar da, energia berriztagarriak, konsumo murrizketarekin, aldoz. Baina, jarri dezagun hori, eta egin dezagun gutxieneko hori, EAEren egoera da, altan dira, EAE, ez gara egizten gure konsumo elektrikoa, eta konsumo elektrikoa da konsumo totaleko eta mostaren, horreko zeia ekoiztera lurraldean, hori da gure egoera. Hori horrek ezin dezaktu horrela jarraitu. Vektore ezberdinak landu behar dira, paralela. Hurrengo galdera da, zientziak eszenatoki klimatikoak erabiltzen ditu, esateko hemendik urte batzutara, berriztagarri kantitate jakin bat eraiki behar dira. Eszenatoki horietan, hainbat aldagai erabiltzen dira, aldagai ekonomikoa da horietakoak, aldagai ekonomiko horren arabera, eszenatoki horiek lortzeko hazkunde ekonomiko konstanta behar da, gaur egun ekonomia estankatuta dago, eta ez aurre ikusten aldaketa epe motzean. Nola finantziatu behar da? Horria da, internetek, edo, ezaten duela, egituko iztu bat dira energia berriztagarriak eta gota marruterako, eta horrek, energia berriztagarriak eta gota gaza bat dira, oso intentsio bat dira kapitalia. Fosilekin egindako energia zengutaztikuekin alderatuta, berriztagarriak hasian egin behar sekulako inbertzioak, gero, erregaia, haizea eta guztia garrantzia da, ez dago koste hori, baina hasieran inbertzioa ikaragarria da. Adun, indilatara noden diru hori da, Printzipioetara gizkuntza horretarako dira ez. Orokorrean krisialdietan gertatzen dena ez da dirua falta dela, ez eta dirua gorketa dagoela. Orduan egoten dira bi mekanismo. Edo dirua imprimitzea, zentralak egin dezakeena, edo gorreta duen dirua zirkulazioan jartzen. Gorreta duen dirua zirkulazioan jartzen denean ez baldin badu rentabilitate eta sandiago bat ematen, arazoa dago. Imprimitzen baldin bada diru bat, diru horrek ez baldin badu rentabilitate eta sandiago bat ez baldin badu produzio barrerat ekartzen, horrela arazoa dago. Zan edo dana, posible da horrelako proiektu finantzatzeko dirua lortzea, baina posible da, baita ere horrek, dinamika horrek, gure ekonomien pauperizazio bat ekartzea. Esaten duzu, energiak direla energia berriztagarria, baina energia berriztagarria konpetitzen dute merkatu globalean, eta energia berriztagarrien prezioak alde baten eta besten ezberdinak, eta Txinak zentzu horretan egiten dio eraso Europa horretan eta zi. Eta, hori... Berriztagarri orain baldin badago edo hauen proiektua balantzea hau, ez da Europa dutxa daudelako, eta rentableak ditu direlako berriztagarriak. Gare baten ezinen, berriztagarriak, gaur egun, rentableak. Ez galderak... Galdera ezke diren antzunak, entzuten ditugula gauza pilo bat nire ustez gezurra direla, eta benta berriz, eta ezin dugula galderak egin, zeren direla gauzak entzuten ari dugunari... Galderak egin itzatezula, mahi inguruan beraiek... Errentzagarria direla berriztagarria, suposatzen duen
berak, martxan jartzeko eolika bat behar duen mineralak, behar duen kolonizazioa, behar duen mirategia, behar duen kutsadura lurretan iraikitzeko, iristeko mendiraino, hori guztia benetako merkea da, benetan, konzeptu oso kutsatuta daukagu ere. Merkatu terminotan, merkatu terminotan, bizitza terminotan. Bizitza terminotan. Erantzungo duzu, baina ez da bihurtuko hau zuen galderak edo komentario gota eta erantzun. Nik esaten du bai, arrasketan. Zer den ezurra eta zer den egia, hori ez da baina. Eta hitz egin dut, gaur barkoz, teknologia eoliko eta fotovoltaikoa dira, argindara produzitzeko teknologiarik merkeena. Hori horrela da. Energia berriztagarriei lotuta dagoela mehatze egintza oso bat horrek inpaktu batzu dituela, bai. Teiatuetan jartzen ditugu fotovoltaikoak bai. Inpaktu vertikal dira. Erregai fosilei lotuta dago mehatze egintza bat ikaragarria, bai. Ere bai. Baina gauza bat gaizki bat dagoela, ez dugula beste gauza bat gaizki jarriko. Nik mosteko dinamika hor pentsatzen diakia da, inbertsio funtsak asko ari hila desinbertitzen energia renovableetan, adibidez Blagero, interpretatzen ez direlako ari lortzen. Gauza delako instalazioa merkea izatea eta beste gauza delako merkea izate horrego irabazik igarriak ematea. Nik azken egotatu nara bera 2024 hasierako direla, desinbertsio handi bat eman duela, baina alain eta guztiz ere, dira teknologiarik derkena, argitara ikusten. Zeraitik, bai, merkatu elektrikoan ari da ematen parado bat, eta da, teknologia fotovoltaikoa dela sartzen denez momentu guztian dena, momentuz ez dago eskalara energia hori biltegiratzeko azpiegiturari, sartzen da instalatu dagoen teknologia fotovoltaiko guztian eguerdi partean, momentu hortan dago excedente bat, energiaren presioa doa zeroratzen. Eta askotan egon bat negatiboa edo bat bada. Claro, energia presioa zero negatiboa izen da, eta erretasun beratzea espirituak eskintzko da. Baina horrek ez dukentzen, azte bat ditugu kosteak, ez gero merkatuan zenbat ordaintzen den energiarik. Kosteak, energia eolikoa eta fotovoltaikoa dira, energia ekoizteko teknologiaren merkena dugu. Ez hori ez da debatea da, ea, zirkulazioan jarriko den dirua, IPCC-eko esan da zirkulazioan arabera, obra automan izateko. Badakigu, inbertsio pribatuaren bitartez ematen direla, inbertsio pribatuen dintzat ez dira errentagarria. Ez eta kostuak merkea izan. Orduan hori da debatea. Ez baldima esan nahi dudana errentagarrietasuna ez baldima dauka, hau da, euro batetik bi euro ez baldima dira produzitzen, hor sortzen da pauperizazioa. Hori horretara joan, arrazoi duzu, egiten zait, ni esatzen gai hori dutak importanteena errentagarrietasuna. Baina errentagarria da, zergatik Siemens dago kiebra. Siemens dago kiebra eta Siemens dago kiebran, Txinako fabrikantik ileia dalako ikaragarria. Hainbeste gota bat dituzte presioak, azkenean ez dutela lehiatu Txinako ekoiztuekin. Siemens dago krisian, Alejandro modelo batekin asko izan dituela. Beste galdera bat komentatu dugu iratzita eta irakurtzen dut. Behin baino gehiagotan esan da guztiok hartu behar dugula ardura, hala ere gu komilatean horren barruan denok daukagu erantzukizun berdina, ze ahalmendu edozein langileek bere bizi eredua aldatzeko errealki, nola izan gaitezke buru jabeak merkatua korporazio pribatuek eta beraien instituzioek idatzen badute? Merkatuari aldatik eta esparrurik gehiena. Gero eta zure behar gehiago ase balitzakezu merkatu logikatik kanpo eta tokiko eskalan hobe. Hortan, errani buru jabe, uste dut filosofia hori dela. Gero eta behar gehiago asetzen baditu tokiko eskalan eta merkatu logikatik kanpo, hobetu. Espazio egiten duzkio merkatu. Eta dira elikaturaz, energiaz, oinarrizko behar. Baina batetik hori. Eta gero guztaren batetik egin desatiko. Gure bizitza estiloari lotuta badago energiaren konsumoaren parte bat. Inork ez gaitu behartzen egazkinez bidaiatzera eta kinora okorretzen duteko. Hori egiten dugu nahi dugulako. Hori egiten utzi diezen dutegu. Gure eskutan da. Badauden neurri asko ere, eta berriro ez dut jarri nahi
ardurarik handiena herritarren gain, nire esan dut, eta berriro azpimarratu nahi dut hori. Ardurak daude maila ezberdinetan, eta herritarra izango da segurazki txikiena, baina herritarrok ere egin behar ditugu gauzak gure bizitza estiloa. Beste galdera batek dio, Fagorrek badauka plan bat kontsumoa 156eko azkenengo 10 urteetan Fagorren energia kontsumoa jaitsi da. Ni errazitu nioa Fagorren ordezkari bezala, ez dira dizkineiko galderari. Fagorrek murriztu du bere konsumo energetikoa, efizientzia energetikoan bitartez, gure konsumo energetikoa neurtuz eta aldugun toki guztietan energia hori murriztuz. Arrazoi nagusia zein da? Energia koste badela industria batetan eta energia gutxiago konsumitu, gero eta koste txikiago izango dituelako. Eta horrek erraz murriztu dezake bere energia konsumoa, da produkzioa murriztu da. Gure aktibitate batzuk itxita, ez? Baina, gertatzen dena da horrek implikazio bat dituela enpleguan, hori da zailtasuna hemen, gauzak ez dira errazak. Industria kontsumoa murriztea neurri batetik aurrera, esan nahi du, enpleguan eragin bat daukala bai eta horre jartzen gaitu erronka sozial potolo baten aurrera. Aurreko galdera ez zu erantzun, eta bitartean galderak kubertzen saiatzen nahi nezen errari batzutak kostatzen zaitela kubertzen ez duzuna. Ez dira puntetxoak aurreko galderak inzirikusi duena. Gero, askotan buru jabetza lotzen dela publikoarekin eta baliteke publikoak ematea baita ere komunitate bati edo publikoak hartzen duen gizarteari erabakimen politikorako erabakimenerako orokorrean margen gehiago, baina publikoa izan dara ez baldin badago nazionalizazio goera batean publifikatuta da. Ez baldin badago zure territorien barrutian horrelako publikoaren monopolio bat, rekurso baten gainean, publiko horrek konpetitu behar du pribatuarekin eta merkatu logika berdinean sartzen da, hori oso importantea da esatea. Askotan pentsatzen dugulako, udaletxeak erostea ez dakizen bat, estatuak egitea energetika bat, errolak egin konpetitzeko dela, ja, kristu horren pausa, eta, bueno, ez zain beste nahi. Segundo bat, ez nahiz galdera oso aguntzen. Eta gero, bila zuzen horrein rabakutzen bat, eta superluizgarria. Momentu bat orain dut, konsumo murriztea oso erreza da, lanpostuak arriskutsuan daude, niri adibidez aktibidade oso simple bat, kriston absurdu biltzen zailana, da, tareak zergatik agertzen dira makinekin gaur egun. Zergatik ez dutela lankila bat jarri hortez, 10 lankila jarri eta erratzakin jarri egin diren normalean baino bezalazi. Zergatik kutsadura akustiko, kutsadura atmosferikoa jasan behar dugula makinak erabili behar eskuz egin aldienean gauzak bitartean. Adibidez, edo gaur zorionez ikusi dut, etortzen izenean autobusian, baserritar bat ikusi dut zegarekin. Gutxi, ze gutxi, zergatik ez dutela egiten gauzaz eskuz makinak baino. Bale? Persona bat ordez, 10 behar direla, eta hobe. Zergatik? Pauso bat? Hortzatik baserritarrak ezagutzen ditut, eta hortzatiko baserritarrak tertuliari erabiltzari usteri iztuzen. Oso romantiko zen daiteke. Herrian gero eta gehiago ikusten ditu, traktorearekin. Oso romantiko zen daiteke zegarekin ebaitea belarra. Elektrikorekin edo gasolio edo hori erabiltzen duenarekin, zegarekin baino. Baserritarren bizi baldintzak asko hobetu dira teknologia horiei esker. Nik ezagutzen ditudan baserritarrak ez dute nahi horriko hori. Eta jente gehienak ere ez du nahi karea gabiltzen nahi. Egun baserritik bi bakarrik. Azkeneko galdera planteatuko duen, ¿vale? La energía es poder, en las manos en que queda la energía puede controlar el mundo, dejar en manos de transnacionales energéticas el poder de la energía, ¿qué más deja para un futuro a las clases populares? Hay que tratar de conquistar el máximo espacio posible a
Bukatuko dugu, nahi bat zuen bakoitzak laburra ematen da, o zerbait mezu bat adieraztea, hemen dauden guztiei. Vale, ni azkar. Bastante garbi hau da, errespirak ditu barik ustez, badagoela debaterako margena, nahiz eta posizio ezberdinak egon eta posizio horien premisak ezberdinak izan. Niri iruditzen zait alabeharrez, badagoela urgentziaren zentzu bat, badagoela urgentziazko egitekoa duela, urgentziazko egiteko horiek legalki gauzatu izateko, norberak hartu behar duen responsabilitatea ez dela responsabilitate moral bat, responsabilitate politikoa dela. Ez dela esatea, bueno, ni nire aldik eta gehiena egingo dut edo abioian joango nire ez dakit nora. Dela antolakuntza politikorako pausoa ematea. Gauza galdatzeko indar kolektiboa sortzeko pausoa ematea. Eta horretara animatu nahi zaituztet, zuen esparruetan, edozein delarik esparru hori, aukera politikoa badago, aukera politiko hori artikulatu dut behar da, eta horrelako proiektu politiko kolektiboak sortu, benetan errealitatea aldatzen edo. Esterio bat. Amaitzeko ari, Nik esango nuke, egoeraren larritasuna jarraitu behar garela, larrialdi klimatikoarena ez da eslogan bat, errealitate bat, hori dute ditu egoera honi buelta batzen saiatzeko, eta egin behar dugu bidea, gaur eguneko errealitatetik abiatuta, eta gure jendartetan dauden balditzetan oinarrituta. Bidea egin behar da jendearekin batera, eta horretarako behar da ibilbide horri egin behar dira. Ibilbide horri horretan, vektore ezberdina daude, naturalien vektore ezberdina daude, bata da kontsumo murriztailearena, eta bestea da energia berriztagarrien despliegarena eskala guztietan. Eta eztabaidatu behar duguna da, eta zehaztu behar duguna da, eskala txikitik harratako berriztagarrien despliega aldarik eta egokienean, orekatuenean egiteko, eta prozesu horretan, merkatuenean aldarik eta satirik handiena kentzeko, zer egin behar. Biosorkuta horiekin amaituko dugu, eskerrik asko bioi etortzagatik, zuei noski hemen izateagatik, eta